Kaixo, LGBTQ+ ikasle bat zara, hala bada, hau da zure taldea. Orduan, zer eskaintzen dizugu? Solasaldiak beldurik gabe hitz egiteko talde bat, eta zer gehiago June? Zure burua komunitate baten kide sentitzea, eta babesmena noski. Interesatzen bazaizu, astelehenetik ostiralera irekita gaude. 9:00 ordu 2:00 jai egunetan itxita gaude, baina gurekin kontaktatu duzu lgtbnaiz@gmail.com edo kontaktatu gure webgunean. Egunon guztioi, gu txakur ibiltariak gara, zure arazoa konponduko dugu. Ez daukazu tendularik zuen txakurra pasatzeko? Ez dakizu zer egin horrekin? Guk konpondu dezakegu. Gure ordutegia goizeko 7:00 arratsaldeko 7:00 da. Asteburuan izan izan. Kontaktatu gurekin. Antsietatea daukazu eta bakarrik zaudela pentsatzen duzu? Hemen laguntzeko etorri gara. Zer da gure proposamena? Zure antsietatea lasaitu eta bakarrik ez zaudela jakin dezazu. Interesatuta badaude. Azaroaren 6-an Antihelp irekita izango da. Informazio gehiago nahi baduzu, www.antihelp.com webgunean sartu. Antihelp irtenbidea da! Kaixo. Ezagutzen gaituzu? Castellaseko enpresa txikiak eta langabetuak laguntzeko webgune bat gara. Langabetua bazara sartu gure webgunean. www.lanbilacastellas.com Zure kurrikuluma txertatu eta lortu zure elkarrizketa. Eta zer lortuko duzu honekin? Lan bat eta Castellaseko enpresa txikiak bultzatzen. Gaur, bularreko minbiziaren buruz hitz egingo dugu. Zer da bularreko minbizia? Bularreko minbizia zelulen alterazio bat da. Lasterketa benefiko bat egingo dugu dirua lortzeko. Gainera, kamisetak eta txapak izango dituzue salgai. Goizeko 11:00 ordu 2:30 arte izango da korrika. Ibilbidea Guggenheim Museoan hasiko da eta Moilaku plazan amaituko du.